Kaixo, bideo honetan, ditzkomp edo markoko, oda esparruko, oda badakizu irakasleen gaitasun digitalak zehazte ditun markoa dela, laugarren arloa azalduko zaizue, bai? Laugarren arlo hau, ebaluazioei buruzko arloa da, bale? Orduan, arlo hontan, hiru gaitasun aurki ditzakezue, bai? Eta bada ebaluazio estrategiai buruzkoa, bai? Ebaluazio estrategiai buruzko gaitasun honetan, ba pixka eta aipatzaigu aintzat izan behar ditugula gure ebaluazio estrategiak lantzeakon, bai ebaluazio sumatiboa, bai ebaluazio formatiboa, bai? Estrategia desberdinek eta mota askotariko azterketak edo galdetegik edo inez, adibidez, ba Moodle bat erabiltze bali madeu, ba unitate didaktiko bakoitzen amaieran jar dezaket galdetegi bat, ba unitate didaktiko hortako ebaluazio formatibo bat burutzeko. Galdetegi hori kopiatu dezaket unitate didaktiko guztietan, banan-bana batarazten atzen. Beste hainbeste gertatuko zaigu ebaluazio batutzaile edo sumatiburako, bai? Hainbat froga mota desberdinetako, okay? Izan daitezke inkestak, ensaiok, bueno, mota desberdinetako jarritzazke teknologia digitalak erabiliz. Bat, bigarrengoa, frogak aztertzea, beste gaitasun digital bat. Hau oso importantea da, azken finean honek esatiguna da gaitasun digital honek gure eguneroko jardueran, irakasle bezala, proposatzen diten jarduerak ikasleentzako arrasto digitala utzi behar duela. Adibidez, banik Moodle plataforma bat balin badauket, bertan proposatzen dituten jarduerak, izan galdetegi motakok, izan zeregin motakok, edo izan adibidez H5P motakok, pues badakizu hauek denak arrasto digital bat usteuela, hau da ikaslearen nondik norakoa ikus dezakedala, eta datu hau denak erabilitzazkenik gero ikasle horren ebaluazioa edo evoluzioa ikusteko, bai? Ebalatzeko, eta nahi izan ezkioz baita ere kalifikatzeko. Eta azkenik dauketena da, ba beste zabat, atal bat, aipatzeitena ez aztutzeko teknologia digitalak feedbacka lantzeko. Bai, ba, feedbacka badakizu izan daitekela automatikoa, aplikazioak edo galdetegi batek eman dezakena, edo baita izan daitekela feedback personala, bai, ba, persona bakoitzei, ikasle bakoitzei, edo talde txikiri ematea dauna. Hortako hainbat teknologia digital erabiltzazket, bai, izan bideokonferentzi sistemak, bai, Jitsi izan, edo Zoom izan, edo txatak, eta, bueno, aztu gai baita ere, posta zerbitzue. Bai, hau izango litzake gutxura bera, labur-labur bilduta, arlonen azalpena. Kontur izan, ba, auzkeula beste bideo batzuk, nun beste arlok azalduko zaizkizuen. Agur.